Eusko Jaurlaritzako bolitinean agertu zen, hemen Azurtzatik Ilordora doian mendilerroan, 6 eoliko izugarri, handiak ipini nahi dituela, eta proiektu horri aurre egiteko eta aztertzeko egoki proiektu hori, herri plataforma bat sortu da, alegazio tekniko batzuk prestatzen ari gara proiektuari aurre egiteko. Martxan ipini dugu firma biltiketa bat alegazio herrikoiekin, baina bai iruditzen zaigula daudela legediare kanpo dauden puntu asko, bale? Guztietan sartzea, elkarrizketametan gehiuzko izango zen, baina bai daude batzuk oso esanguratsuak, ez? Eusko Jaurlaritzak aurreko urtean atera zuan legedi bat nun esaten duan ze leku diren egokiak aerosorgailu hauek ipintzeko. Eta lege horren arabera, Azurtzatik Ilordora doan eremu hori daka egokitasun bajua. Horrek esan nahi du legeak debekatu itzen duela leku hortan aerosorgailuak ipintzia. 33 milioi euro gastatu nahi ditue, hartu ditue haize neurketak estadistika sistema batetik, baina oraindik ez dute neurtu, bertan, haizia. Eta legeak behartzen die, in situ haizea neurtu behar dute urte betez. Horrez gain, beste aerosorgailu bat, Azurtza onduan, errepietik 1 metrora ipintza nahi dute. Eta legeak esaten duena da, olako elementu bat, bere tamaina bider 1,5 distantziara egon behar da errepidetik. Hau da, 100 metro biharrean gutxienez 300 metroko distantzian egon beharko lukela. Eta aerosorgailu bat ipini nahi duten lekuan bertan, dago 1700 urteko mugarri bat. Eta hori, ez dakit, ez dute txostimien esplikatzen zer nahi egiten egin horrekin. Pentsau, aerosorgailuan palak 100 metro dituela, eta palak oso osorik 100 metroko kamioietan eruan behar dituela. Hori den adapten behar da. Nik ez dakit hori zelan gauzatu behar duten, baina suntzipena ingurugiruan suntzipena izugarria da. Horrez gain, Gerra Zibileko aztarnak daude, fauna eta flora ugari daude, eta guzti horrekin suntzituko dute. Paloma aerosorgailua herritik gertuen da ona, ziteintik kilometro eskazera dago. Egunez, gabez, martxan daude, ez dira gelditzen. Kriston zarata ateratzen dute. Eta zarata horrek, azitaindik entzuningo dira. Horrez gain, Eibar ikusten bago nun kokatzen den, eta nun daun mendikate hori, dago ekialdia. Eguzkia nundik ateratzen da, ekialdetik. Orduan, egunero, eguzki urtetzen denean, aerosorgailu horiek hor egongo dira, bueltaka, oso deserosuak dira, eta egunero, eguzki urtetzen denean, hor egongo dira gure gerizpe horiek, guri kalte egiten, ez bakarrik baserritarrei. Aukera dagoela energia berriztagarriak masiboki inplantatzeko, baina beti ere izan beharko luke, eskala txikiago baten saiatu aprobetxatzen urbanizatuta edo industrializatuta dauden eremuak, eolikoak, noski baietz, baina zergatik ez industrializatuta dauden eremuetan. Herrian dako izan beharrian, 5-6 enpresa dira onuradun bakarrak. Guri ez digute konsultatu ere zein. Enpresa pribatu baten, bere irabaziak irabaziendako da, besterik ez. San Andresetan hasi ginen firma bilketa batekin, elegiten zati batzuk bizteratzen dira, adierazgarrienak esan likeuna eta jendiari ere herriari informatu zer ez dugun ikusten proiektu hortatik egoki, eta beste alde batetik, herrian babesa jaso, esateko bai Eibarko udalari, bai Aldundiari eta bai Eusko Jaurlaritzari, azkenean Eusko Jaurlaritzako industria zaila da erabaki bidea duena, ez gara laukatu honen aurkago dela, herriaren babesa dakagula. Astero, elkartzen gara kultun, informazioa behar duenak lasai gerturatzeko, informazio emango diogu bere ekarpena ematea nahi duenak etortzia, lasai, guk talde irekia gara, mundu guztiak pentsatzea proiektu hau betirako izango dela. Hori behin jartzen badute, inork ez digu bueltatuko orkendu nahi diguten 300.000 metro karratuak orduan. Ez laga biharko, eta sinatu elegiteak asko lagunduko bai digute, proiektua atzera botatzen.